etorri zen lenguan Xabier Alberdi hitz egitea Elkanon mundu birei buruz. Orduan gehien harritu zina espeziak hartzea juntziala eta azkenean mundua buelta mantzioela. Horrela deskubritu zuen mundua berobila zala. 3 urte duratu zituen, da kontinente danetatik pasatzen. 1500 eta 19tik 1500 eta 22raino. Bidean hasi zen, atea zenean Sevillatikan Magallanes, eta gero Magallanes Asian edo hilintzan, eta Elkanok bukatu zuen bidaia kapitain bezala. Oso zaila izan berdula, bea pasada bide istu horietatik, 18 zeakin itzultzia eta... Aize pilo bate bai zehon eta barkoakin ezin zuen dan aurrean jun, ezeakiten juntzian. Aizia dator handik honea, eta ni gara jun berde belauntzilekin. Nola jungo naiz? Orduan, bagizuen nola jutia dakaten aizien kontra? Horrela ezin naiz jun. No, aiziak ez dila gatzen juten, baina bagizuen zeitia dakaten. Aurre ningoet alde honeta, pixkat aurreatu naiz. Eta guen ningoet alde horretan. Eta beste pixkat aurreatu naiz. Eta guen ningoet alde honeta, da beste pixkat aurreatu naiz. Eta guen ningoet beste aldea, da beste pixkat aurreatu naiz. Eta beste pixkat. Orduan, zileak inaz, poliki, aurrea jutiaka. Baina oso arriskutsua da, oso istua dalako. Claro, itxaso zabalian hori lehike, baina hemen azten bagea zilea egiten, imaginatu, bitu, aztege hemendikan, horrela, eta baguaz, neka lehorra, buelta, bestaldea, ai berri, ulertzen, oso arriskutsua da, orduan, hortikan pasazian. Europakoa gehien bat lehengo garaitan oso txuluak sentitze ginala Afrikakoakin eta pobriakin konparautan. Elkano mundu bira entzunetik 500. urte hurrena da, eta orduan jarriko ditugu herrian banderolak. Eta esan zigun 5 taldetan banatuko ginala, eta kontinente bakoitzak gai bat zakala. Europa da ontzigintza. Afrikan nola bizizian Afrikakoak da, Ozeanian islak eta... Asia da espezieak, Amerika da Estretxo de Magallanes da hori. Nahi Asia tokatu zait eta espeziak egin ditut. Kanela, piper beltza eta iltziak. Espeziak leheno kriston pila balio zuen, orduan espeziak jartzoa zenituna faitako edo aberatsa sinala bezala erakuste zenun. Baina ikustezue, 3 espeziabek ekarri zituen Elkanok bere itxasontzilean. Zer nahi gustatzen zaio kanela? Garai hartan, ez zion frigorifikoik. Espeziak erabiltzen zituen hortako. Espeziak erabiltzen zituen janaria konserbatzeko. Horregatikan asko balio zuen. Eta baita ere erabiltzen zuen bagizu ezertako. Adibidez, agineko mina zakaenean, bagizu ez egite zuen, hiltze bat hartu eta hiltzia txupatu. Porque hiltzia txupatu ezkeo, iteu anestesia bezala iteu agua pixka lotan jartzen. Nahi Europa toka zait eta Europakin batea ontzigintza dator. Leheno, garai batean barko baketa egite zituen eta normalian egurrezkoak izaten zen. Da garai hartako itxasontzi bat, Euskal Herrian itentzian ontzileak zian. Hemen iteziala, Euskadin iteziala barkoik onenak. Momentu horretan, Gaztelan barruan zeon Euskal Herria, eta orduan Gaztelan itxasontziak zian horiek. Elkano inden, eta mapa baten gainean bezala. Eta gero batzean, indetzea txalupa bat eta nago Victorian belakin. Ozeania, hauek dira irlak pixkat ondarrakin da, eta gero guain itxasua egiten hau, pixkat tono diferentiakin.
Da nik hartu dut irla bat, eta bertan hemen indet urra eta hemen palmera bat irlan barruan. Oso gorra izan zen jana bukau zitzaion, porque ez zuen uste hain luze izango zen ikan bidia. Nei, Afrika, kaiukua, eta gero jendia arantzan. Eta marraztu dut behaien bizitzeko era. Eta orduan geho, diseinadore batei pasako zaio marrazkia, da behak ingo ditu diseinatu eta banderola batean bihurtu. Azkeneako ikasle bakoitza bere estiluakin eta bere kriterioen arabera indako marrazkia dira, eta nire lan izango hau edana pixkat unifikatzia eta danan artean bisualki relazio gehiago edukitzea. Nik alde batetikan tipografia eta kolore aldetikan pauta batzuk markatuko ditut, baina helburua da ikaslean marrazkiak edukitzea protagonismo handiena.